Unamuno ulertu nahi baldin bada, ulertu behar da, esan da baita ere, bere kontraesanekin. Baina kontraesanak, baina gehiago, Unamuno daukana da faseak, bere pentsamenduko fase diferentea. Eta hori bai, fase hauek euren artean oso kontraesankorrak dira elkarrekin. Eta azteko, Unamuno, berak izaten du, Unamuno nolabait esateko, gaurko terminologia esateko, Unamuno nazionalista euskaldun bat bezera azten da, lehenengo bere periodo txan. Eta hori berak aitortzen du, eta berak esaten du, eta berak eragina izan du, Bilboko inguruan ere, berak esaten dio Alfonso Reyesi, he influido en el nacionalismo en cuyas filas se me respeta y aún algo más. Lo más de su bagaje ideológico se lo di yo a Sabino, para el Nahuel. Y mi conferencia sobre la agonía del vascuence fue capital. Hori, una monopera, exacto, tuve. Seguro asko, pizka bat exageratu da, una monopera exageratzen zuen, eta horretan ere bai. Baina hori, ukaezin eskoa da, bere lehenengo fasea hori da. Gero dator, bigarren fase bat, berak, positivismo ingelesa ezagutu du, batez ere Spencer, filosofoa, Herbert Spencer, eta nik hau, bigarren fase hau aztertzen dut. Positivismoarekin, garatzen du berak historiaren filosofia bat orain, baina ez Euskal Herriaren abakarrik bezik, gizarriaren, historiaren filosofia bat, eta historia horrek euskal legea, eta euskal dialektika edo fase diferenteak, eta abar. Eta Spencerren eskema horreki interpretatzen ditu karlistadak. Eta beraz da, liburu hori, bakea gudan, liburu hori da, Euskal Herriaren filosofia bat, eta Espainiaren filosofia bat baita. Eta filosofia positivista horretan, egia da, oso, ia foruzaletasunaren, abertzaletasunaren, eta abar kontrarioa agertzen dela. Hain zuzen, historia universal bat inbarruan, berritxikiek ez daukate lekurik, eta barria, barria hundien etorkizunan estatuaren, praktikamente estatuaren etorkizuna da potentziatu behar dena, eta bar, baina hau kontu ze, ze, ingorain entzuten dedanean, Unamuno, gran liberal, eta hori esaten duen horbait badago Bilbon, momentu eta, Unamuno liberal, Unamuno ez da liberal. Ez da inoiz izan liberal, antiliberala da. Eta novela honetan nahi zuzen Bilboko liberalak oso gaizki gelditzen dira. Eta karlistak dira oso ongi gelditzen direnak beti. Karlistek ganako maitasun handi batek, simpatia handi batek eginda dago liburu novela guztia, bakea gudan eta antipatia handi batek liberalei. Zer liberalak azkenean falsario batzuk direla da bere tesia. Eta bere filosofiak ematen dio horretarako lekua momentu horretan. Dena dela, hau fase positivista, Unamuno horrengan fase labur bat da. Zer bere alase, hasiko du prozeso bat, non pasatzen den positivismotik, eta orain berriro kontu zibili behar da, baina marxismo modu batera, sozialismo modu batera, Partido Sozialista sartzen da, eta idazten ditu, bertzalen kontrako oso posturak defendituko ditu momentu horretatik aurrera. Eta fase honetan, produzitzen da baita ere Bilboko bere hitzaldi famatura, Lorejokoetakoa, euskarak hil egin behar du, desagertu egin behar du, eta guzti hori. Fase honetan unertu behar da, esan dituen gauza hori. Geroziago berriro, eta hau da horan Unamuno importantea historiaren txat, Beroseago berriro konbertitu egiten da, baina konbertzioa sentidu radikal batean, religiosoan ere bai, etcétera. Beraz, positivismoa eta sozialismoa eta batez ere ateismoa eta gauza hori baztertuko ditu erradikalki, eta azten da Unamuno preexistenzialista, edo existenzialista, edo batik bada. Hau da, obra motiva ikutsi duen Unamuno, bere azkeneko faseko, eta Unamuno interesgarria ere hau da. Tartuan, nik egiten dudana da, Unamuno keuki dituen arrazoia, positivista bezala, euskal abertzaletasuna eta kritikatzeko, ja arrazo duiek ez dute balio existenzialista bat entzat. Alderantziz. Eta liburu aurrekin bukatzen da, Unamunoren evoluzioa aztertuz, nola berak logikoa izan balitz.
beste postura batzuk defendatuz bukatu behar zuen, beharra da egin du sentimentu emanian, eh? Ze bere endaiako testuak eta irakurtzen direnean, ja, praktikamente dira berriro sentimental abertzale baten testuak dira. Baina, pentsamentu hori garatu ez du inoiz egin, idatzi izan. Sentimentua bai, baina idea bezala ez, pentsamentu bezala. Hori egin dutenak, eta hori da liburuaren azken partea batez ere, eta Unamuno irakurriz egin dutenak, dea, batez ere lehenengo, Salvatore Michelena oso ondo egin zuena, gero, Xabi Etxebarrieta, barkatu, aurretik Txillardegik, 57 egin du eta, berroita amazazti, Txillardegik dauka Unamuno hori buruz bidiko artikulo, oso onak, Xabi Etxebarrieta, gero, bueno, eta gero pizka bat neu. Bueno, eta honek gina, bueno, nik izatiko dauka dana uste den dukatu txarri eman gurukeela, eta kalderarik izba da hori etzen. Pero Unamunoren filosofia novela ontatik aparte gehiago aztertzen da. Novelaren irakurketa filosofiko bat da, liburua bera, eskema filosofiko batekin idatzita dagoelako, eskema positivista ekin idatzita dago, eta personaia guztiak ere horrela eraikita daude, eh? Batez ere Patxiko, Unamuno bera enkarnatzen duena, eta karlista dena, baina hiriko karlista, ez lan datarren, bilbotar bat, eta karlista. Filosofia horren gainean eraikita dago.